herri eskola. Oso polita da. Helduek diote automonoa naizela. Nik nahi dudan ekosistema aukeratzen dut. Gehien gustatzen zaidana, ametsen mundua da. Hemen mozorrotu egiten naiz. Izkiekin jolasten hasi naiz. Beste 3 gela daude. Arte gela. Zientzia gela. Eraikuntza gela. Gure eskolan euskaraz bizi gara. Mugitzen naizenean mundua ezagutzen du. Gure emozioak asko zaintzen ditugu. Irakasleak oso jatorrak dira. Gure eskolan jolasten ikasten dugu. Guztiontzat pentsatutako lekua da. Etorri gu ezagutzera!